Gaurko zuzenekoan, kaixo egunon lagunok hemen bueltan beste zuzeneko desente eta polit batekin, badirudi dena ondo doala eta hasi garela jada zuzenean. Ean ere mugikorrean ja detektatzen duen, eta hasiko gara gaurko zuzena. Dos pasadas, vale, aquí. Agertzen zaigun bezain pronto, hasiko gara zuzenekoa. Komentatzea, Hearthstone zuzenean, zergatik abentura bat dudalako egiteko, orain ikusiko dugu. Erosi nun jada, ja komentatu nun, duela astetxo batzuk, eta gaur egingo dugu zuzenean. Eta abenturatxoa nahiko harin amaitzen badugu, jarretuko dugu beste arenan, beste burrukatxo batekin, edo horrelako zer ikusiko dugu. Ikusiko dugu zelan egiten dugun. Bueno, a ver, principios dena ondo joan barko litzateke. Hau kargatu nahi badu, nahi duenean kargatu, baina. Bitartan joan gaiz osat konprobatzen. Horrendik ez dut gorazta aventura, beraz ez dakit zer dagoen, normal iru. Vale, hor hautatu eta listo, vale. Naxlamasekin hasiko gara. Jakin dezazuen. Hori dira gure lehenengo... Beitu, ja kargatu du zuzenekoa, hemen gaude. Ja, zer entzuten zaidan. Bueno, lehenik eta iragarka salto egingo du, beraz. Aguantatu beharko dugu segundutxo batzuk. Baina badirudi ondo ikusten dala, dana. Ja, landan. Vale, egingo dion dana da, soinua pizka jeitzi. Options... Master joder, jeitxita dago, egia esan da. Vale, hortxe. Hortxe adibidez, vale. Eta horren ninguna da, paso... Omen. Ez dut jarri, me cago en la leche. Barkatu. Ez dut jarri Hearthstonea. Hortxe, horrein bai ikusten duzuela Hearthstonea, barkatu! I am sorry, my friends. Vale, hasiko gara solo aventuras, Naxxramas, txuz, eta haren kargatzen duenean. Vale, hortxe horteko lehenengoko giltza. Erabiliko dugu. Polita, animazioa, zen egiten duten. Arren armak eta hiru dira. Venga, lehenengo txampontzoa. Guazen jolastera. Anubricon is one of my finest spider lords. Good luck, interloper. Bueno, Anubricon da nire da armi arma erregeen zaharrenek tarikoa edo lurraldean. Bueno, hasiko gara. Utsi usten digu custom decks, hartuko dugu gure Hunter klasikoa. Eta ea zer topatzen dugun hemendik. Kargatzen dabil, eta zuek ikusten dabil zarete nola... Rexxar versus Anubricon! Welcome to my parlor. Bai, Let the hunt begin. Venga, kaino motera. Vale, hasiko gara honekin. Venga, a ver zer egiten du bere habilitatea. Suma 3, osea, nerubianoekin. Vale, txanda pasa. To your hero. Hori da zuzenean. Vale, eta bat gatik zerateratzen du, beste egetako bat. Ostia, eta dekote osea, karga. Eta que cabrón. Vale. Closer now, tasty morsels. Eta dut nahi gubian hori. Ezin dut hau ez du nahi atera nahi. Eko dutelako. Zertatzen zaigun. Vale, elefantea. Venga. Ui, se bena.
Ze pena. Death does not scare me. Put a minion from Intertech into the battlefield. Vale, aterako dugu hau dekola... Dingo! Eta garatuko gara, joder, bizortzi bat da. Duaz. ¡Qué cabrón! ¡Qué cabrón! Hostia, gogorazi da, cabrón honek, No fastidies. Vale, Nerubianoa akatuko dugu. Hau isilduko dugu, abakatu. Batera. Vale. Ea, txandaga gehiago aguantatzen dugun. Porque vamos... What we do. Txarate. Txendanean. Eta da super agresivo ahí, toda la cabeza. Vengo dugu hau beto. Vengo dugu neri. Galduta dugu, no fastidies. Bai, galduta dago. Jode. Well fought. Gogorazi da, kabroi honek, Zen, berreziko gara. A ber. Eskate sustean harrapatu nahu, ez dute ezagutzen tiponen mazoa. Ea orain hobeto ateratzen zaigun. Hemen lortu arte ez dugu txiko, osea, ez pentsa. Hemen bota bat dut hainbat ordu egingo dut. Rexxar versus Anub'Rican! Anub'Rican. Welcome to my parlor. Let the hunt begin. Afuera. Venga, ondo. Ondo dodana, gainera. Zeratetzen digu, gaina bera, berari beziz eta zeio bigarren bezala. Que cabrón, bueno, oraindik ez du, ez eratera, aterako dugu. Job done. Eta hirugatik zeraterako dau. At the start of your turn, restore these minions to full health. Cabroia. Eta berari. Bai. Closer now, tasty morsels. Bai. Teniu admin. Vale. Vamos a capturar dugu hau. Honekin hau. Zerako dugu hau. Zango dituzte. Ondo. Ez doka zentzu askorik baina, bueno. Vale. Hori bug bat da, Hori ikusten duzune, ikabetzen zaio lor berdea, bug bat da, jokaren bug bat. Zitzatek ero libertatu behar. What we do. Vengo dut lan, esan da. Kualtzarotak... Nahiko fastiatuta dago. Kentzen dugu zatizia. Zertatzen dugu. Zaneru bianoa. Kuaterako dugu hau. Bastuko gara honekin. Bada. Erazotzen bagaitu lan, defentsatzu bat dugu. Kaltzen dugu. Nerudien atera eta erazuko dugu ezko nerudienarekin, ezta?
baita. Ez ematen gaitu, eta ez da egiten akatuko dugu. Aterako dugu hau, eta ingo dugu hau. Bizitza bat eratzen zaio. Este nerubiano bat, ostia, bederatzi dira ja. Zei, bederatzi dira hori. Vale. Vale, listo, irabazi dugu. Basikoki irabazi dugu oraintxe bertan. Hemen eta iten gogo eta listo. Bazka. Listo, bat gutxiago. Eman ez dute aniazman. Aitzen direnen faltatzen dutela bat. Tako bat. Bueno, bat gutxiago. Venga, urrengokoa. Neskato bat. Thealina is training acolytes to worship me. Her job is very important. Do not disturb her. Bai. Zeu diosuna. Guk molestatzera goaz. Rexxar versus Grand Widow Se guapa dan, Thealina! My acolytes serve me without question. Let the hunt begin. Joder, eta gero bere jatez egiten nubela elitatea, sendatu dorrako zuzeren badirudi. Fire a missile for each card in your opponent's hand. Ze, ostia, ez dut ulertzen egiten duena karta bere elitate hori. Trako dugu hau. Ah, que putada. Qué pena. Zeraterako du irugatik. Vale. Esperoko dugu hau eta erabiliko dugu hau. Hau, ez da. Neseta... Slay them in the master's name. Ondo. Hau ingo diogu... Bururazoa. Goitakua. Abastuko gara Dustin-gorekin. Kneel before me, worm. Hostia! Cabrolla! The damned stand ready. Pero egiten duela grabitatea. Bai, ikusi dut. Zeireko, bale, hau. Hauen kontra. Eta ez dut akatu. Kauen. Kalkulo txarra. Bai. Que cabrona. Koitadua. Koitadua. Rexxar versus Grand Widow Hain hobeto dingo dugula. My Hain hobeto dingo acolytes dugula. serve me without question. Let the hunt begin. Bale, kenduko dugu momentuz. Venga, kalpet. Agustoko daukat. Nik berriz lehenengokoa benetan. Osea, de que vais. Job done.
Azteko pizkatxo bat burua. Ez eta ez garen asko gaituko. Slay them in the master's name. Vale. Kolkau, admirabli kolkau. Eta ia zer egiten duen. Jode. Kneel before me, worm. Que vicio da hori. Joder. Joder, ez dut akatzen. Hori da txarrena. Onda da akatzen. Estatuko zeigon en kontra, Vale, venga. Agur. No pasa. You have failed. Se pota la nariz. Get behind me. Minutu asko zere gehiago egin. Venga, hombre. ¿Qué me estás comentando? Metan. Cabezos. Venga, tuko dugu. Paladín. Paladín al plato. Uther versus Grand Widow Fairlina! Bai. Joder, sako izen My acolytes serve me without question. I luzea. will fight with honor. Aldatuko ditu dena. Dena. Asko sobeto. Me cago en 10. Eta konparatu bez. Venga. Hau ja, gure lehenengo sekretutxoa. Bring out your dead. Zer egiten du? When you summon a minion with the rating, plus 1 de ataque. Vale. What you want? A ver. Vale. Chao, Benuto. Get down! No pasa. Atrako dugu, ez honekin For chilling. burura. Rollo. Get in there and fight, Vale, bedoko egiteko egiten jola. Jode! Kabroia! Honekin gaztuko gara. Ez eta honekin akatzen digun. Urrengo bezandan, hau Slay botaz. them in the master's name. Hau leliko dugun en kontra. I don't have enough mana. Vale. Fuera. Ondo. The damned stand ready. Vale, alazo bat kenduta. Kneel before me, worm. Unitate hori txetatuta dago. Me jodas. Hola, The nene. light protects me. Still. Burura. Ah, toma. Join or die, or both. No, hostia puta. A ver. Hau kenduko diogu. Ja, azteko. Otaton bat. Fuera. In death. Ja, saiak da, kabro jo hau,
karga, bost eta bi eta karga. Fuera. Zangonduko diogu hau adibidez. You have failed! Una irrazia este. Cabrolla. The victory. ¡Cabrolla! ¡Ah! ¡Chato, tío! Jesús. Tobe hartuko dugu. Ea zeran tobearekin. Valera Versus versus Grand Widow. Que da- Fearlina. Per habilitatea dago supertxatatuta, no My me jodas. acolytes serve me without Katuko question! litzaiake nire habilitate hori izatea. your back. Hartuko dugu Dastingo. Vale. Eta nahi lehenengo ezta, como no. Así, caballia. Bueno, eskatxo bat. Job's done. Tío, man. Bring out your dead. Get in there and fight, maggot! Vale. What? Kneel before me! Joder, venga, hombre. Que no la hizo de esa explosión. A ver, nola egin dezaketa. Hau ezin dut akatu momentuz. Baina hau bai, eta utzi dezaket minuta. Pamba. Eta hau, etxera joaten. Ea zelan hori. Slay them in the Master's name! Bring out your dead. Hiru lau. Here we go. Autorizan jogu eta eran zan egiten. Join me in Jo. Jo. Como si solucionara algo. Ja, baina, ia zer, hau akatzen dut tiro beratzen aiz izitza, zi? Ezin dute zer egin, tio. Here we go. No berriz. Bitu ba ez. Baina egiten dugu habilitatea eta... in death. Irabazi nau. Principios irabazi nau. Baina ia batzuk... Ya está. Hostia! Bai. Txarto, tío! Koitadu honek komplikatua da, A ver, Zateko gara bezunek, nik uste dela aukerarik hoberena. Valera Versus versus Grand Widow. Fearlina. My acolytes serve me without question! A ver, Watch your back!
Hau ondo dago, baina gero koste nahiko altuegia dauka. Vale. Ez dago txartu azteko. Get in there and fight, maggot! Vale. Armadura, eta entero. Vale. Kneel before me, worm! Ya. Oh, esto es carga. Murloc, ataque. Berriz, benetan. Get in there and fight, maggot! A ver. Here we go. Naiz eta gutitza. Gutxienez. Baltzara, cabrona. Ahora ve jaso egiten du. Malo. Wait. What you got there? Here we go. Yeah, beat it. Honekin blura. Let the pain speak to me. Vale. Tadingo! Kontra, burura eta hau burura. Honek ematen digu txanpontxo bat. Hori primeran. Gare txanda. Venga, bestuta dekogu. Suerte izan duen hor. We must cleanse the Sunwell. Ahora dekogu. Here we Hau go. burura. Orain bai, orain ondo goaz. Vale. Join or die, or both. Vale, apurtu ditugu karta. Oh, nerubianoena. Zin gustoko dudan nerubianoena. The light protects me. Push forward. Here we go. Bai, orain ondo doa. The damned stand ready. Slay them in the Master's name. Vale. Orduan, aterako dut hau. Ja. Bi kasuetan nire daukat. Push forward. Here we go. Dura. Beraz, eroton bat ateratzen du eta suerte itxar... Oh, zaska nerubianoa! Oh, zaska nerubianoa! Katu zaigu baina azkenean lortu dugu, Feolina means nothing. The Spider Queen will dispatch you easily. Minions with battle credit cost 2 more. Bueno, depende ze mazo duzun. Kostatu zaigu, baina azkenean. My Exna is a giant spider. Return at random enemy minion to your opponent's hand. Vale. Toko dugu printzipioz gure Hunterra. Ea lortzen dugun ia aventuratxo hau egiten. Edo magu asko, Hamar, minutu edo bateko zehozer. Bada, magu? Ez da gota minutu. Bueno, bai, bada, magu. Begin. Hau kendoko dugu azteko. Vale, ondo. Her poison will make your death
Mostly painless. Bai, zu diosuna lagun. Elefantea. Job done. Empate. Izango ditu besteak, baina pozoitzuak diren besteak. Vale. What do you call a player who just had his minion webbed? Bueno, guretzako beto egiten digu. Zeren eta... elefanten kasuan, guretzako beto. Zako dugu hau. Ateratzen zaigun. Empate, zeres, eta ateratzen dugu hau. Eta zendu pasa. Ondo. Baina karta dugu, atera zaigu. Aquí zuen ora, joango den, urrengo txandan. Vale. Sácate inolako arazorik, zo. Ez. Entzundeko dugu hor, epa. Burura. Eta burura. Hau, botako digu, argita garbi. Fastigatzeko. Bi, zazpi, vale. Orain bai. Orain. Hau ona. Hau gorira. Eta listo. Jokabilitate txarra, ojito. Destoria niña. Vale. Hau botako dugu, ez da dugu. Eta baingo diogu. Eta dena burura. Nentu jorjan. Vale. Vale, baina praktikoki galdu egin du. Ya está, galdu egin du. Ya está, oso ego zer kostatxo. Fuera. Ale, lotuta. Gure lehenengo abentura eginda. Ostia, nerubian nuena. Hau ondo etorriko zaigu igual. Zuko dut. Nerubian mazo bat egin dezakete. Eta orain gure premio jari boko da. Maexna, destroy any minion damage by this minion. You are sorely mistaken. Ba, listo. Question unlocked. Vale, ba, listo. Egin dugu gure lehenengo... Question unlocked. Abitu, the match. Can you defeat the boss using this special druid deck? A druid card. Destroy all minions and summon 2 trees to replace them. Turno no tanto feo eliminante your hand. Hau ez asko gustatzen, baina bueno, hau beste momentu batetan, orain igual, bueno, edo saiatzen gara. Ez dakit. Ez dakit saiatu edo joan arenara zuzenean igual. Utziko dugu beste baterako. Heroik. A ver. Proof his dungeon and his... It's very difficult and it's not...
For the faint of heart. Bueno, hau utxiko dugu este momentu baterako, eta joango gara arenara igual pizka jolastera bitu naz. Demos dauka aventuratxo desentetxoak, Joango gara igual arenara, vale, erosiko dugu arenako bat, horan pizka bat potologo bilakatzeko, ok. Hartuko dugu... My magic will prevail. Hau, a ver, Hau, hartuko dugu... Hau... Hau, pizkat indarra izateko... Hau, sekondo datorkigula... Hau... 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 Nudago gabe... Hau... Notorriko segura... Oh... Hau... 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 Au. Au, carga down. Au. Au. Au, dugu. Au. No, your cuts cost 5. Hau, naturriko zaigu. Hau, garbitzeko mailak. Hau, babesteko. Hau, garbitzeko maila. Hau. Venga. Eta solastuko gara. Ea zelan. Doak igun gauza. Horatu ja aventura egin dugula, bale? Aventura ja... Hartutan aukan aventura egin dugu, jazta. Eta orain, pizkat gutxi dara magunez. 40 minutu dara magunez, orain esango duzute sartu duzun bat. Eta meretzi, bai, 40 minutu dara You magunez. asked for it. Ba, pizkat, arenan egingo dugu rondatxo bat, lortzen dugun zeozer, eta hori jarraituko dut aurrezten... Bueno, antxeko parecido. Jarraituko dut aurrezten lortzeko urrengoko aventura, eta holan joateko pizkanaka aventura guztiak egiten. Job's done. Vale, bestaren txanda, Warlocka dekogu bestaldean. Vale, horre txanda ezin dugu zer egin, hau bakarrik. Happy Greetings. Feast of Winter Vale.
pleasant feast of Wintervale. Vale. Botako dugu, babesa nahi egot izatea. Barentxe bertan, egia esan da. Vale. Baina hasiera direla, momentu saiatuko garbizkat babesa lortzen, eta gero ea zerbetatzen den. Por cierto, ez dut komentatuko dut. Gaur erosi dut estrategiko berria, ostiraean edo astelenean datorkit. MSI GTX 650Ti da txarte grafikoa. Vale, orduan, pazientzia, hemendik gutxira, txarte grafiko berria izan dugu, alimentazio iturri ere berria plus 80 silver, izen motatakoa. Honek zer esan nahi du, fonte alimentazioetan, bueno, zer esan nahi du, plus silver direnak, daukate, dakizuenez edo, elektrizitatea, kabletatik eta bar datorrenean intentsitatea galtzen doa, eta gerta daiteke noizean behin egotea tentsio jaitsierak, bale? Orduan, zer egiten digu... A ver... Vale. Bueno, zer esan nahi du horrek. Tentsio jaitsiera gogenan eta bal, plus silver, daude bronze, silver eta gold. Bale, egiten dutena da, tentsio jaitsiera horiek aguantatu. Gero eta hobeagoa, gitarra silverra, bronza baino beagoa da, eta golfa, silverra baino asko zero beagoa da. Bale, orduan asko zero beto. Egiten dutena da hori, tentsio jaitsiera horiek aguantau, eta holan ordenagailuko beste edozein atala lehertu baino lehenago alimentazio iturri hori apurtu edo lehertu egiten da, bale? Hori da egiten dutena. Gero ez talde batetik 80 plus da, honek zer esan nahi du. Teorian, energiaren kontsumoren aldetik edo gehiago aguantatzen duela edo gehiago aguantatzen duela ez da hori, barkatu, erratu naiz. Baizik eta esango dut. Kontsumoaren aldetik edo ekologikoagoa dala. Teorian. Vale? Hori da teoria. Praktika beste bat izan daiteke oso ezberdina. Baina teoria hori da. Ekonomikoki edo pizkata lagundu egiten zaituela aurresten komien alten edo esan dezakegu. Euneko 80 edo pizkat ekologikoagoa edo pizkat hobeagoa dela horrelako historiaren bat. Baina, bueno, eltzen denean zelan duan. Espero dut... cabrón. Bueno, bera ere galdu posten daude. Vale. Horatu hemen dekogula, jarrita, horrendik ez digula zer egin guri zuzenean minion batekin. Fastiatzen gaude gogor, porque ematen duztituela, tauntak eta bar... Neko ondo atera zaigu egia esan da, kombinaketa, karta kombinaketa. Eda bartuta da gara ditzera hori, ematen duztuela asko zer egiteko. La friendly mech, +1/+1. Hostia. Toma, chao, Benuto. Fuera. Lan pizkat horretu diogu. Venga. Horrengo gotzen da beste tonta eta ez da esan dugu primeran. Vale. Gotzen dugu hau eta hau.
6-6 bat da, ja zoze potenteagoa da. Eta bera bertuta dago gure tauntak hiltzera gainera. Eta deko guri bat zazpio di hor, nahiko txo fastiatuko diola. Ja, zelan egiten duen. Nahiko interesante dabil, Nahiko interesante partida hau. Por cierto, ikusten ari zareten hori, eskerrik asko ikustegatik. Asko eskertzen dizuet. Bero egiten du, vale. A ver. Va. Afuera. Vale. Biru, taunt eta enrage. Ez dago batere txarto, Ez dago batere txarto. Jarritzeko ondo eta orain beste tauntak enduko digu. Oh! Hau da potra izatea, Nengo dugu gola, Potra izan da hori, Neko interesante dago partida hau. Kamu la leche. Bai, argi eta garbi hori egingo duela, eta gero edo burura edo bestea jo. Gora best. My eyes are open. Bueno, gutxenez toka... Oh. Carga eta taunt. Oh my god! For the nose! Bai, kenduko dugu bederatzi hori, baina ja, zuzenean. Osea, ez dut ez da ikusi nahi, bez. Ez dut ez da ikusi nahi. Nahiago dut. Tipoak edo irukoak edo horrelakoak izatea. Tipoak bederatzi hori izatea. Maia garbitzeko kartatxo bat falta zaitu bertan. Eta redondo. The light does not discriminate. Ah, sekretua dela, vale. Eta hau. Behartuko diogu hori akatzera, bestela hilda dago. Eta gu horrein putoa da, karta gaude geratu gara. Montago movida, karta gaude geratu garela. This is going to be amazing! Ze putada. Oh! Hala, bako. Akatuko dugu begiradarekin, así que... 3, 6, 9, 10, 13. Irasiko gaitu, suerte txarra esan dugula koraintze bertan. Porque hasi gara superondo. Superondo hasi da dana. Eta orain ateratzen da, jazta galdu dugu. Galdu egin dugu. Bai. Well played. Azkenengo momentuan joan zaigu dena tributara, me cago en la leche. Ondo si joan, Ondo si joan. Cago en tal. Ondo si joan eta azkenengo momentuan joan zaigu pikutara. Cago en la puta. Haze fastidio, gutza. Pena asko ematen dit, atxo ere egon nintzen adibidez, gautu nintzela, eta egon nintzen...
zen 15 minutu inguruko partida bat jolasten. 15 minutu! Versus Osea, eta super interesante, I will pim-pam, fight with super ondo zijoan, asked pim-pam, for super it. interesante, bat abesteari dena kontrarrestatzen, gutxi gora bera, hola notxiko dut. Eta azkenengo momentuan, joan zen dana pikutara. Baina azkenengo momentu horretan, fastiatu egin zan dana. Baina bestera super ondo zijoan, pim-pam, bat batean egondo, pim-bera ondo, bat azteri kontrarrestatzen, eta azkenan pamba. 15 minutuko partida bat. Osa, flipantea. Gozoetek zer gertatzen ari da, nik hasiten egin ez la partida guztiak, ze hostias. Cago en la leche. Vale. Nire txanda ezta. Ja, sin nos asko zer egin. Zer egin, geal. Ondo. Paladina izan da. Vale. I hope you like my I invention. will have the illumination. Ondo. Reporting for Argi. duty. Vale. Hau aterako dugu. Eta bere txanda, printzipioz hori ezin dio egin ezer. Karta berezi batzuekin, edo karta batzuekin izan ezik. Hostia, zuri erazo eta una puta. Sakrifikatu egin barko dut. Sakrifikatu egin barko dut. Bai. Reporting for duty. Reporting for duty. Captain Timo on duty. Está fuera. Vale. A ver. Get behind Erabilia una bestea. Bueno, a ver, ya se ves. Zer egingo dau. Ea zer egiten duen. Burura jo azkenean, vale. Hiru eta karga. Osea, bat lau bat. Ez, a ber, aterako dugu hau. Give me a quest. Pentsatzen ere nintzen, hau egitea. Eta orain hau. Honekin hau akatu, baina hori. Momentuz. Lau bateko gor. Ea zer egiten duen bera. Zen eta gero eta karta gehiago batera, hori gero eta indar gehiago irabazten du. Orduan edo isiltzen du edo akatzen du. Segurazki akatuko duela orain, bost bi horrekin, taunt horrekin. Edo, igual etxizoren badauka akatzeko. Orain ikusiko dugu. Zer egiten duen. Ea zer egiten duen, nola egiten duen, edo nola ateratzen den aberianetatik. Well met. Espera, zer zen nahi bat zen, bale, nahi du, eta eraterako hori, ikusten akatuko dugu. Bale. Baitu, tonto. Ze ondo. Hau aterako dugu Get abesteko. behind me. Eta burura joaten hasiko gara. Onda. Ondo, orain taunta akatu behar du, eta bi kartak behar ditu gure akatzeko. Edo, etxizo bat erabili. Noski. Hartu deko gula hau, klonatu egiten dela, edo kopiatu egiten duela bere bestaren karta bat, zelaian dagoen
karta bat gut nahi duguna. Bitu ze ondori guztuko daukat kopiatzeko adibidez. Reporting for duty. Reporting for duty. Vale. Bai, ona. Erasoko digu eta kenduko digu tonta. Manik, harina guanaiz eta huia jaztetuko dugu. Matuko dugu hau. Hau kenduko dugu. Eta... hau kenduko diogu. Zaigu. Hau kenduko dugu. Eta hau kenduko dugu. Zentzotarain hori hiltzen zaigun, estatartatzen digu. Hor fasteatu diogu nahiko ondo. Garbitzeko maia ondo etorri zaigu. Nora gatu zara hor lagun? Ea zer egiten digun orain. Ai, ea zer egiten digun orain. Neko ondo, goaz gero gainera daukat taunt hori eta daukat rekruita eta gero daukat hori, hau irazten duela... Dual minions. Cabroia. Cabroia. Reporting for duty. Vale. Vale, hau baterako dugu. Hau eraliko dugu. Eta baterako dugu. Eta hau bat diogu. Estaren behartuta dago taunt hori hiltzera. Ondo. Don't worry, loves. The cavalry's here. Karga eta adivine zer, cabroia. Cabroia. Cabrocho, burura erasoko digaitu. Benetan. Let me Ondo pentsatu. Burura erasatzen bagaitu, zuzen eroriko dute karta hau akatzeko. Eta hori bine eginda, ja nahiko bia libre dekogu, burura azteko kaine moten. I wonder. I must move quickly. Vale. Vale, babaitu, zut ez da hori elebeliko, ingo dut. Hau, atera, My ancestors. eta hau jarri. Attend me. Ready, sir. Honekin burura. Ja, zer egiten duen. Txarto, guri. Ia. ¡Cabrolla! ¡Me cago en la puta! ¡Me cago en la puta! Cabrolla suertearekin! Cabrolla sortearekin! Me cago en la puta! Cabrolla sortearekin! Sorte dun cabrolla izan da hori. Cago en la hostia. Jaina versus Anduin. No, tienes bat utxira basten, joder, de la gloria. Cago en la puta. Ondo zirgoan. Izan du, eske Hearthstonea bera sortea eta kartak ateratzea. Askotan. Cago en la, etxeketu, bigarrena gara lehenengo aldi.
Hau. Babesa. Hau eta garbi. Baude karta batzuk oraindik ez ezkon. Era, uste, te imaginau. I hope you like my invention. Vale, ondo. Eta segun hori ondo. Abroia, kenduko dugu kreatura. Bi, lau, 6, 7. Vale, ondo. Vale, beste bate deskubritu egiten dau, eta batera, hobeto esan da. Listo. Ea, zer egiten duen. The Frost Wolves stand ready. Ondo. Ondo. For Nomrica! Txarto For egin the gnomes! Txarto egin dut, baina bueno. Zatu naiz. Txarto kontatu ditute puntuak. Manak. Kaguen. Vale, ondo pasa. Ondo pasa karta horrekin. Ez digo rentxandan, ja. Egingo digu gozatxo bat, garritzeko maia bizkatxo bat. Horreia, zendatu egiten du. Give me a quest. Hau... Eta ja, ez dakit oso ondo zer egin. Your magic shall not save you. Eraldiko dugu. Eraldiko dugu hau, tanto buena. Honekin akalezak eta egingo du, edota honekin, berdin zaio. Is someone injured? Ez du lehenago zendatzen, klaro. My apologies. Claro. Gehiago.
Let's move quickly. Esto sería que llamo bien. Cruzar los dedos, porque más. Honekin nakatzen dit perfektuki, gero sendatu, gerta lapurtu. Bueno, zailo. Egatxik harta ditu... Are you mocking me? Orain nakatuko du, así que balkaso, patatas. Gutxienez maila bizkat garbitu dio. Sei mana ditu hemendik ateratzeko, gauzak, osea... My work is paramount. Leave me alone. Este conductorriko zai. Bizkoa tira bantzako. Ez da torki gutxarto. Sorte txarra da be, osea... Ikusi horreko biak segutxi batiki galdu dugun. Orokorrean arenan ez naiz oso predea. Bada horreinik karta egokia bat falta zaizki. Hala, venga, claro que sí, joder, venga. Hace falta hacer zaizkio. Well played. Adibidez. Gau hiru bat. I wield the power of black. Hombre. Hala, venga, akatuta gaude, hortzik. Gutxienez hobetzen goaz mazoak, eta lortzen ditugun kartak, eta zer ematen dugun, ezergatik, 0 victoria. Eta atxo karta, adibidez karta bat eman zidan, zen beste munduko ezer, baina, bueno. Eta sobretxo bat. Ba, dekogunarekin egosiko dugu este sobretxo bat, eta hemen dikutsiko dugu. Gaurkoz. Dugu. Eta bizurre dikutu zabaltzeko. Gau. Ba, elefantea dekogula, zer egiten duen. Burgle. Hatzu random class cards to your hand. Itxia. Zeko zelauriko dudanik, baina, bueno. Gifa demo... Osa, karta batek gure demonio baten ematen dugu gehiru, baina besteari ematen dugu mana kristal bat. Ez dago txarto, daiteke gauza egoki bat kombinazioaren arabera. That one not to a random number. Bueno, ez dago txarto, gara egiten duen. Choose one. Deal 2 damage or summon 2/1/1 esaplis. Hau nos beten elei duten nire kontra. Hostia, demon, warlock. Wherever you discard a card, gain +1/+1. Txarto. Eta hau, bueno, eta hau be, al-klasis hau egon daiteke ondo gure hunterraren txako. Baina, pentsatu barra dago, eko koste altua dauka. Baina, bueno. Eta, beraz, ba, onarte gure
gure Hearthstoneko zuzenekoa, bale? Hearthstone Road Euskal, 3. saioa. Espero zuen gustoko izatea, helburua egin dugu, eta egin dugu buskat ere arenan, naiz eta, bueno, ez dugun suerte asko izan, baina, bueno, espero zuen gustoko izatea, gustoko izan bat zer bak izan eta ez